Ni Miren Gomez Sagartzazu deitzen naiz, 24 urte azkat, eta izatez Donostikoa naiz, baina nahiko urte daramazkila Arrasaten bizitzen. Nik ikasi dut diseinu eta fabrikazio mekanikoko goi mailako zikloa. Zergatik ni hasi nintzen ingenieritza ikasten, diseinu industrialeko ingenieritza, baina ez zidan guztiz konbentzitu eta hor aurkitu nituen asignatura batzuk atentzioa ditu ziatenak eta ari horretatik aurkitu nuen goi mailako zikloa. Nik egin nuen goi mailako zikloan, bigarren urtean duala egiteko aukera ematen zuten, hau da, goizetan ikasi eta atxaldetan lana. Aukera hori hartu nuen eta praktiketan hasi nintzen hemen, unibertsitatean, eta hemen jarraitzen dut. Mondragon Goi Eskola Politeknikoan egiten lana, ikerkuntzan, eta gure ikerketa lerroan elementu mekanikoak eta egitura desberdinak aztertzen ditugu, bakoitzaren funtzionatzeko moduan, lehenengo simulazioz eta gero esperimentalki. Eta nire lana atal esperimental horretan zentratzen da. Eta horretarako entxegu mota ezberdinak egiten ditugu makina ezberdinetan. Horietako batzuk guk diseinatu eta muntatutakoak. Nik zaila dakat esatea zer dan egun batean egiten detena, azkenan egunero gauza ezberdin asko egiten dutelako. Adibidez, kamioi bat etortzen da eta deskargatu egin behar dut, materiala konprobatu, neurtu, eta nik esango nuke hori dela gehien gustatzen zaitena nire lanetik. Azkenan egunero gauza ezberdinak egiten dutela eta ez da inoiz monotonoa edo aspergarria izatera iristen. Guk ikerkuntzan lan eginda, azkenan ez dugu produktu bat lortzen. Lortzen duguna dia datuak edo informazioa eta ezagutza, bai guretzako eta bai enpresentzako. Azkenean produkzio bat baldin badakate edo material berri bat probatu nahi badute edo, guk probatzen dugu ondo funtzionatuko duen edo ez. Nik gaztei esango nieke azkenean ikerketa eta garapena oso garrantzitsua direla munduak aurrera egiteko eta jende gehiago behar dugu. Orduan, gomendatuko nuke beldurrak eta aurreiritziak alde batera utzi eta benetan gustatzen bazaizu hori ikasteko. Nik hori egin nuen eta ondo ez zitzaiten. Hemen hau.